lau euskaldunetatik batek esan dezakegu kontsumitzen duela euskarazko kultura. Euskal Herriko 16 urtez gorako biztanleri osoarekiko 7% edo 8%. Uste dut bizitza aldera, kulturatik. Badu bere xarma eta bere askatasuna. Bueno, nik uste dut aberastera ez garela ona etorri, irautera igual. Alde batetik, kulturgileak askotan industriarekin lotura ez duten nahi izaten, eta beste batetik, ekonomia munduak ere, kultura ez du sektore ekonomiko bat bezala ikusi izan, ez? Nik uste dut musikak badula zerbait berezia, eta nik uste dut badela ere bai Euskal Herriaren identitate. Albideratzen du erresagoa llegatzea baita ere, jendean dako, eta kanala zuzenagoa da, literatura zinegintza bera baino. Justu egin nahi dituen pelikulak euskaraz izan bar zuten, eta hasiera batean ekoizleek esaten zidaten zergatik ez genuen gazteleraz edo ingelesez egiten. Baina ni ez zaten nuen ez. ¿Y tú por qué no actúas en castellano? Esan izan didate, noizbait, eta euskaraz egite hutsagatik alegia. Izan dudala aukera, holtza gainean momentu aztezinak bizitzeko, eta paradogikoki orain ari naiz konturatzen, txistea garrapatu nauela ni, irakasleak baino hobeto bizitzeko. Nola egin alarmak pizteko egoera batean gaudela euskalgintzaren ikuspuntutik, eta era berean hil kanpai horiek ez gaitzatela gu erabat lurperatu. Gauzara pronostiko guztien aurka, oraindik bizi gaude. Ozeanoek lurrazalaren 60% estaltzen dute. Eta hori dela eta, espaziotik begira lurrak urdin kolorea du. Kalkuluen arabera, 1350 milioi kilometro kubiko ur dute. Eta bizitzaz gainezka daude. Ibaiek ez dute ozeanoen handitasunik, baina beraiek elikatzen dituzte. Eta guztietatik emaritsuena Amazonas ibaia da. Bertan 11 tribu bizi dira, eta 300 hizkuntza desberdinen babesleku da. Hauek bai tribuaren berbak. Ganges ibaia bestalde, Indiako ibai sakratua da, eta hinduek beraien bekatua garbitzen dituzte hango uretan. Eta zer esan Nilo ibaiaren garrantziaz. Antzinako Egiptoko zibilizazioaren oinarri. Berari esker piramidez goza dezakegu gaur egun. Azken finean, Nilo, Amazonas edo Ganges bezalako ibai garrantzitsuen magalean, kulturek bizileku aparta topatu dute. Baita han hemen barraiatuta dauden gainontzeko ibaietan ere. Arrazoi osoa duzu Izaro. Eta zuk zer egiten duzu Bilbon? Kulturak zubilan aparta egiten duelako nago hemen. Aizu eta, non dago San Anton zubia? Jan egin duzu? Kulturek, zubiek bezalaxe, muga geografikoak gainditu egiten dituzte, baita sozialak eta linguistikoak ere. Eta espaleude eraiki egin beharko genituzte. Arranopola! Hau, zapaldu beharra daukat! Bai, kultura gure nortasunaren oinarri garrantzitsuenetako bada, eta euskal kulturak bide berriak zabaltzen dihardu. Eundaka dira horretan ari diren sortzaileak eta milaka gara lan horretaz gozatzen dugun herritarrak. Baina nolako osasuna du euskal kulturak? Siadeko ikerketa taldeak Elkar argitaletxearentzat egindako inkesta baten arabera, euskaldunen 20%ak soilik irakurtzen du euskarazko prentsa. Izaro. Bai, Kike? Gonbidatua zain daukat. Bai, itxaron pixka bat, Bestalde, euskaldunen 11%ak irakurtzen ditu euskarazko liburuak. Horien artean soilik 6%ak ohikotasunez. Oso interesantea esaten ari zaren guztia, baina Juanjo presa pixka daukat eta... Bai. Telebistari dagokionez berri... Izaro! Tira, zurea da hitza. Ondo. Juanjo, euskal kultura zenbat kontsumitzen den jakiteko, Siadekok hainbat ikerketa egin ditu, ezta? Bai, Zabalenak Euskal Herri osorako egindakoak, Elkar Fundazioak enkargatuta 2017an egin genduna, eta geroztik Eusko Jaurlaritzako kulturaren Euskal Behatokiarentzat azterketa bat egiten dute kultur ohituren inguruan, 5 urtez behin, eta azken 2 ediziotakoak, 2018ko eta 2023koak Siadekok eginak dira. Beti esaten da euskal kulturak merkatu txikia duela. Hori horrela da. Ba hori hain zuzen ere,
elkarrentzat 2017an egindako ikerketako datuekin, neurria jarri genion merkatu horri. Eta hori egin genuen kontuan hartuta 3 praktika. Euskarazko prentsa irakurri, euskarazko liburuak urtean 3 edo gehiago irakurri, eta euskarazko diskoa erosi ere bai. 3 praktika horiek dituzten Euskal Herriko 16 urtetik gorako biztanleak, 50.000 biztanle inguru, herritar inguru edo. Hori izango litzateke nolabait asko kontsumitzen dutenen erdiko nukleoa. Nukleo gogorra. Nukleoa. 50.000. Bai, hori da, lehen multzo hori. Bigarren multzoa, nukleo gogor horren periferian gertuenekoak, horiek dira beste 50.000 herritar inguru edo. Eta hirugarren multzoa, multzo zabalagoa, prentsa euskeraz irakurri ez, liburuak irakurri euskeraz bai, baino bakarra. Eta diskorik erosi ez. 120.000 biztanle inguru edo. Beaz, 3 multzoak batuta, 200.000 biztanle inguru edo. 4 euskaldunetatik batek esan dezakegu kontsumitzen duela euskarazko kultura. Euskal Herriko 16 urtez gorako biztanleri osoarekiko 7 edo 8 euskal kulturaren ohiko kontsumitzaile maila altuagoan edo bajuagoan. Jontxo, nun irabazia badukago oraindik ez? Galdetuta euskaldunei zergatik ez duzu euskaraz gehiago irakurtzen, lehen muga importanteena da erraztasuna eta ohitura, alkarrekin dijoaz horiek, ezta? Kontuan hartu behar da, euskaldunen multzo hortan, erderaz errazago hitz egiten dutenak gehiago direla euskeraz errazago hitz egiten dutenak baino. Eta gero beste faktore batzuk ere ateratzen dira, erderazko eskaintza zabalagoa izatea eta bar, baina ez halako indarrarekin. Eta gero ez dezagun ahaztu, globalizazioa, digitalizazioa, horiek ere euskal kultura esango nukenik momendik ezkutuan jartzen dutela, eta ze testuinguru soziolinguistikotan bizi garen. 4 euskaldunetatik 3 erdara nagusi den herrietan bizi da, ez? Orduan ez dezagun hori ahaztu. Eta hala ere, adibidez Durangoko azoka batek urtean 900 nobedade baino gehiago aurkeztea, bada zerbait, ezta? Bada zerbait. Lortu beharko genuke horiek gehiago zabaltzea, noski. Ze erderaz gehiago irakurtzen dute baita euskaldunek ere? Bai. Euskaldunei bakarrik galdetuta, aisialdian euskaraz zenbat irakurtzen duten, euskaraz irakurtzen denaren doblea irakurtzen da erderaz. Musikarekin gauza bera gertatzen da? Irakurtzaletasunekin ez bezala, musikan azken datuek diote euskaldunek euskal musika gero eta gehiago entzuten dutela. Hor beraz, indargune bat badugu. Bai, importantea. Pasa gaitezen edabidetara. Egunkariak eta aldizkariak irakurri, gero eta gutxiago, eta irakurtzen dituztenek digitalean. Telebista eta irratien konsumoak ere azken inkestan bajuago dira, hor beraka dijoa. Ze plataforma digitalak sartu dira tartean, ez? Indarra handiakin. Plataforma digitaletan arpidetutako herritarren portzentajea 5 urtetan bikoiztu egin da. 30-tik 63 edo. Bueno, emozioak sortarazten dituen kultur adierazpide bat bertsolaritza bada, eta hori inguruko herrialdetan ez dago. Bertsolaritza fenomeno importantea izan da eta izaten jarraitzen du, ez? Izan zuen loraldi bat 2008tik 2018ra, ordea, azken 5 urtetan 2018tik 23 hortan, txapelketa handiak kenduta, han hemen antolatzen diren bertso saioetara doazen herritarren portzentajeak zertxobait behera egin du. Orduan hor, atzeraldi txiki bat bertsolaritzan badago. Eta amaitzeko, antzerkia, zinema... Euskarazko antzerkia eta euskarazko zinemaren egoerako bera egin du. Hasteko antzerkian euskarazko antzezlanen eskaintza handitu egin delako, baita euskarazko filmena ere. Euskarazko antzerkia ikustera dijoazen euskaldunen portzentajeak gora egin du, eta beste datu positiboa, filma bat euskaraz ikusteko aukera dagoenean, euskaraz ikusi nahi duten herritarren portzentajeak ere gora egin dula, ez, datua positiboa da hori. Bueno, kasu honetan behintzat gorentza. Bai. Beno, eta amaitzeko, ondorio gisa, eragilei entzun izan diegu askotan euskal kulturak ikusgarritasun gehiago behar duela. Baina esango nuke horrekin ez dela nahikoa. Lortu beharrekoa da euskal kulturarako zaletasuna sortzea, ezta, sustatzea. Eta horrek eskatzen du, ez bakarrik euskal kultura espektakuluan geratzea, egia da espektakuluaren gizartean bizi garela, baina erronka da euskal kultura eguneroko praktikara, eguneroko bizitzara
ekartzea eta horrek beste gauza batzuk ere eskatzen ditu, ezta? Izateko modu bat, komunitate, nonbaiteko kide izateko modu bat, hori da erronka. Bai, asai honekin ere pitin bat lagutzen dugu bide horretan. Hala izan deila. Jendeak ze hizkuntzetan entzuten du musika, eta euskerazko abestiak jakingo aldituzte. Ikus dezagun. Zuek ze hizkuntzatan entzuten duzue musika? Euskara eta gaztelaniaz. Gazteleraz dexente, ingelesez, euskeraz de bai. Garai batean igual euskeraz gehiago entzuten nu, gero ingelesez ere asko entzuten gendu. Ni gehien bat entzutet inglesez eta gero erderaz eta euskeraz ere. Pixka denetik, pixka aldatzen gute gade baita, ez izateko beti errepikakorra. Euskeraz eta erderaz eta inglesez eta portugalez eta esea. Edozein hizkuntzatan, tokatzen dana. Irratian edo zer jarrita edozein hizkuntzatan. 14, 15, 16, 17 urtetan erderazkoa ere, un rayo de sol eta asko entzuten gendu. Salsa da euskeraz, kumbia ere bai, aukera baino gehi dago. Eta euskeraz entzuten duzun guzti hortatik, abestirik gogokoena zein dezu? Hola pila dauzkat, baina burua etortu zaiten bat zetaken itzulera adibidez. Ahi ba. Dupla taldean fanamon aste beste. Gubiok bastante entzute deu, nogen gelditu dena, nogenenak asko gustatzen zaizkigu. Nik esango nuke Mikel Laboaren bikat. Imanol Urbietan gitarra bat. Vale. Eta Anari dauka bere bersio bat, eta ointxe hoixe etorri zait burua. Igual lauteiatu agian. Lauteiatu. ETV-ko gaueko abestixa. Lotaratu, txiki, lotaratu, begiak itxi ez begizulo. Gitarra bat egin du lagun, nirekin ekarri dut eta kanta dezagun. Eta nola ez da zaila izango. Dena eskertzen dizut, duen balore guztian, nik ahaldutan neurrian, baina gaztaroan amatxo maite. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, eta kantua biona. Aldapan gora, auzorik auzo, aldapan bera, auzorik auzo. Lauteiatu gainean, ilargia herrian, eta zu goruz behira. Aizue, jendeak ze ondo abesten duen. Hori bai, bakoitzak bere erara. Juan Mari, zu karaoke zalea zara? Ez bat ere jaioan ikantuan. Esango nuko behiatz, Itxura, bakizu eginatu jautela. Juan Mari, elkarren gaude. Duela urte gutxi etorri zineten Donostitik adunara, eraikin haundi honetara, elkar da Euskal Herrian daukagun argitaletxerik eta banatzailerik nagusienetako bat, ez? Garrantzitsuena ez palin bada. Garrantzitsuena nahi gehiago gustatzen zaiten ibilbide luzeko erakunde badala, ez? 50 urtetik gora, gamatzagu, argitalpena, banaketa eta liburu dendekin, eta euskarak eta euskal gizarteak behar duen horri erantzun nahian. Askotan ez da kulturgintza industriarekin lotzen eta hori aldarrikatu izan duzu ezuek. Bai, hala da, egia da, segurazki bi aldetatik ez dugu lotzen, edo ez da lotu nahi izaten. Alde batetik, kulturgileak askotan industriarekin lotura ez dute nahi izaten, eta beste batetik, ekonomia munduak ere, kultura ez du sektore ekonomiko bat bezala ikusi izan, ez? Baina gu beti aldarrikatu dugu, azken batean, kultura batek bere bidea egingo baldin badu, azpiegitura sendoak eta egitura sendoak behar ditugula. Bira, adibide bat jarriko izu. Duela 30 urte, adibidez, bere kaskarrean eta bere entzintasunekin eta zailtasunekin, bazegoen Euskal Herrian diskoetxe sare bat, nola baina esateko. Bai, ugari ez dauden. Hori da, bazeuden batzuk, ez? Eta horien bidez, Euskal Herrian sortzen zen musika hori, gai ginean, argitaratzeko, kaleratzeko eta erakusteko jendearen aurrean. Gaur egun hori urtzen ari da, eta gaur egun plataforma asko zabalagoaren eskutik etortzen dira. Baina plataforma horietan galdu egiten da gure bezalako kultura txiki bat. Orduan, zein garrantzitsua den, bertako egiturak izatea, bertakoari erantzuten diotenak eta euskara erdigunean jarriko dutenak. Eta hemen zer daukazu, hemen barruan? Nahi baduzu ikusingo deu. Bai. Gaina. Hemendik, Bai, hementxe.
Juan Mari, hau ikeragarria da, Zer ari gara hemen ikusten? Mira, hau da elkar banaketaren biltegia eta lantokia, bai? Eta hemen azken batean egiten deuna da, argitaletxetatik datozen liburuak liburu dendetara bideratu. Eta hortik iritsiko dira ja irakurlearen eskuetara. Eta hor kate hortan ikusten duguna? Hemen egunean zehar jasotzen dian eskaera guztiak biltzen dira, eta makina honek egiten duena da eskaera horiek bezeroka antolatu. Juan Mari, zenbat liburu dago hemen? Bueno, hemen alde batetik, gutxi gora bera 300.000 titulu diferente egongo dira hemen gaur egun. Horiek titulu diferenteak? Horiek dira titulu diferenteak. Guztira, 3.200.000 liburu daude biltegia. 3 milioi baino gehiago hemen. Hori da, bai. Baina kontuan hartu behar dugu, egunero liburuak sartu eta atera egiten dira elemendik. Argitaletxetatik badatuz liburuak eta liburu dendetara badikoaz liburuak, bai? Orduan, iazko kalkuluak zian, 2008an adibidez, 27 milioi liburu inguru mugitu ziala urtean zehar. Sartu eta atera. Sekulako kopurua di horiek, Bai, kopuru handiak dira, kontuan hartu behar dugu, gu gaur egun ez dagoela banaketa bakarrik Euskal Herrian eta Euskal Herriko argitaletxeena egiteak, bai? Gaur egun banaketa Euskal Herriazak aparte, Espainian ere banaketa egiten dugu, eta Espainiako banatzaileen sarea ere banatzen dugu. Juan Mari, eta nola ikusten duzu sektorea? Kulturaren sektore ez dago ondo, eta euskal kulturarena are okerrago esango nuke nik neurri handi batean, ez? Mundu asko aldatzen ari da, referentzia gaur egun mundu mailakoa dira. Euskal kulturak esango nuke gure herrian ere ez dela lehentasunezkoa, eta horrek zailtasun handiak ekartzen dizkigu. Irakurtzeko denbora gero eta gutxiago daukagu, azken batean ikusentzunezkoak eta sare sozialek eta denbora bat jaten digute lehen agian beste gauza batzutarako genuena, eta horrek berak ekartzen du jetxira bat nola baitez. Baina guzti horren ondorioz ikusi dugu urte batzu eta nola liburu salmenta jetxi egin den, eta jetxira horretan ikusi dugu gehiago jetxi dela euskarazko liburua gaztelaniazkoa baino. Proporzionalki. Eta repunte bat izan denean edo hazkunde bat izan denean berriz, gehiago igo da gaztelerazkoa, euskarazkoa baino. Orduan, nabaritzen ari geha, euskarazko merkatu horretan atzera egiten ari gala, neurri handi batean, ez? Ezagutza handitzen ari da, baina hala ere hori ez da nabari kontsumoan orduan? Ez da nabari. Ezagutza handitzen ari da, eta hori datuek hori esaten dute, baina egia da datuek ere esaten dutela, ezagutza horren barruan gaitasuna ez dela hainbesteinekoa, bai? Euskaraz jakin bai, baina errestasunik ez hizkuntza horretan aritzeko, irakurtzeko, eta gero nik uste badagoela oraindik ere mito bat, ez ezagutzak eraginda, baina jende askorentzat oraindik euskarazko produzioa kalitate eskexekoa da, edo holako gauzak oraindik entzute. Beno, euskaraz ez dut topatuko hau, nola ez dezula topatuko. Eta nola lortu euskal kulturak ikusgarritasun gehiago izan dezan? Horixe da asmatu behar duna den artean, zen nik oso argi ez daukat. Baina euskal kulturari zentralitatea ematea ezinbestekoa da. Adibidez, herrietako liburu dendei eustea eta egotea eta referentziak izatea ezinbestekoa da. Eta gero, kultur politika baten diseinua egin behar dugu lehenbailen eta martxan jarri, hortan egin guztion artean. Eta politika horrek kontutan hartu behar ditu sortzaileetik abiatuta, ze sortzaile prekaritatearekin aurre egin behar diogu eta bestelako baldintza batzu behar dituzte, kulturan ari diren egitura, enpresa guzti horiek ere baliabideak eta aukerak behar dituzte lan egiteko beto, ikusgarritasunean asmatu behar dugu. Azken batean, prestigioa ematea euskal kulturari eta ikusgarri egitea. Hori izango dira gauzik importantenetakoak hurrengo urtetara begira. Testuinguru horretan, Durangoko azoka aipatu duzu, ze garrantzi du Durangoko azokak? Handia, garrantzia handia, da euskal kultur azoka nazionala. Eta horrek euskal kulturari zentraltasuna ematen dio, beraz, ezinbestekoa. Euskal kulturaz ari garela, bada aipatu gabe utzi ezin dezakegun ekimen bat. Durangoko azoka, urtean behin gozatzen dugun eztanda kultural bizi eta koloretsua. Azokak 1965ean hasi zuen ibilbide oparoa. Horri esker, Durango euskal kulturaren hiriburu bihurtu da. Urtetik urtera azoka hazi besterik ez da egiten. Esate baterako, 2024ko edizioan, 933 nobedade aurkeztu, 200 ekitaldi inguru antolatu eta 274 erakusmai ipini ziren.
Olaia, Jokin, Durangoko azoka esan ezkero, zuei zer datorkizu helburura? A ber, nik uste dut bizi izan ditugula bi errealitate desberdin, ez? Bata artista bezala, nik egia erran izan dutela esperientzia bereziki ona, ze beti joan gara taldeki denak elkarrekin, eta denak bizi izan dugu, lehenengo diskak ateri, lehenengo pertsona horiek etortzen zezkizunak, lehenengo harrera hori izan zen polita. Eta gero, herritar bezala, horretzen dut, hankapuntetan, amakin, liburu guztiak irakurtzen eta txiki-txikian nintzelarik, hori nik beti badut, neko horretzapen ona beti. Bai, nik hori, igual artista bezala egonez naizenean edo ez hain aktiboki egonez ez naizenetan, uste dut eduki dutela esperientzia hobea, artista bezala egon naizenetan baino, zertaz egia da niretzat dela kriston mugimendu handi bat, eta ez dut sobera ongi manejatzen hori. Baina, batzutan ematen dizkizu aukera politeak ezagutzen zu jende pila bat, eta sortzen aldiren momentu bereziak eta interesgarriak baita ere guztiz. Eta musikaren gazte batentzat erraza da bidea zabaltzea? Nik uste dut gaudela momentu batean zeinetan badagon sortzaile pila bat eta sentitzen dut enbudo antzeko bat sortzen ari dela. Gaur egun ordenadore batekin eta soinu txartel batekin egin dezakezulako zure gelan musika edo lagunekin elkartuta lau gauzekin. Eta sentitzen dut haunitz sortzaile badela, baina igual hainbertze sortzaileen dako entzule gutxi berezik euskal musikari dagokionez edo behintzat. Nik uste dut aldatu direla desente, batez ere azkeneko ze 15 urtetan dola errango dugu, 10-15. Geroz eta zailagoan ikustu dut bidea egitea euskal estenan, geroz eta artista gehiago dagolako, eta azkenean bai espazioak eta baita publiko ere bai, usein batean mugatua delako, nik uste dut alare orain ari dela geroz eta gehiago zabaltzen, eta behar bada euskaldunak ez diren edo sentitzen ez diren horiek ere, egiten dutela autua ere bai, probatzeko ez, zer den musika euskeraz eta deskurritzeko. Euskal kulturgintzaren panoraman esan liteke musika egintza dela indartsuen daukagun alorretako bat, indartsuena ez bada. Indartsua da, nik uste dut musikak badula zerbait berezia, eta da bere pasioa ez, gauzagit pasionala dela, eta nik uste dut badela ere bai, Euskal Herriaren identitate ez, nik uste dut beti kantatu dugula mai inguruan, beti kantatu dugula edozein txokotan, orduan nik uste dut hori indartsu mantentzea, badela ere bai gure izatearen parte. Igual albideratzen du erresagoa llegatzea baita ere, jende handako, eta kanala zuzenagoa da literatura bera baino edo zakitzin egintza bera baino, zen jarri bartzara horretara eta horretara jartzera, baino musika egia da iristen zaizula nahi izan gabe ere bai, akaso. Bidea da hain zuzena, kaso askotan, bertzuzula zure sare sozialetan, eta horrekin edukizak ez entzule bat. Orduan, hori lehen, etzen hain erresa. Berako musikariekin komentatuta, Petikin edo Josebakin edo, joan barra zirela disketxe batera, diska bat grabatu alizateko, eta orduan asko zailagoa zen zure bidea egitea ez, tokatu barra zen, pertsona batek zure diskoa topatzea, aditzea, ahoz zabaltzea zure musika, kontzertutera etortzea, guk Instagramen jartzen dugu story bat gure kantakin, eta nik uste dut badugula suerte alde hortatik, da behar bada gauza guain joaten direla lehen, baina asko azkarrago. Zuleia gainera beste esparru batzutan ere hasi zara, azken bola honetan. Ja, igual hasita, kitu ere bai, baina bai, saiatu nahi zuela pizket tonteatzen. Olaia, Intziarte! Hola! Zertara zatoz, Olaia? Eldu naiz egitera artiston gauza favoritua dela guri buruz hitz egitea, baino aitzakia batekin. Osea, nik txikitan nahi nuen izan albaitaria, eta hori ja erdi iba naiz, zertaz ni berez naiz tituloa espainolez da asistenta en sanidad animal, eta gero ere bai nahi nuen izan Demi Lovato de la Camp Rock pelikulako abeslaria, eta ere bai nahi nuen izan Angel Alcain. Orduen, iruetara iristen ari zara. Saiatu naiz denetan jartzen aletxo bat, eta hortik aratago ia zer, ez dakit baino. Baterako dazo zer, seguro. Bueno, ez dakit. Eta musikara itzuliz, ze erronka nagusi ikusten dizkiozu gaur egun euskal musika egintzari? Nik hau harri dut, uste dut. Nik uste dut modan jarri dela edo euskara espainolakin nastea, kantuetan eta hola, eta bereziki igual trap munduan edo musika urbanoan batez ere. Eta iruditzen zait, chill mafia batek egiten zuenean zentzua zeukala soziolinguistikoki Iruñako jende bat zelako eta haiek ezin direlako euskaraz bizi osoan, baina ez dakit. Andoaingo
talde batek egiten badu adibidez, iruditzen zait ez duela zentzurik. Nik uste dut biziarela kontekstu batean, entretenimendu iturri ezberdinak iristen zaizkigu etxera. Eta zoritxarrez, horietako asko, seitzitu izaten espainolez. Orduan, musikan hasi eta ite dizkizuten lehenengo galderetako bat, ez dutela inoiz bereziki ulertu, baina izan da, zergatik euskeraz, ez? Zergatik egiten dugun musika euskeraz, eta nik beti sentitu izan dut desente fuerte, badugula ardura bat, uste duelako, hori bai ezin dugula galdu. Uste dut gara ditugula garbi, musikak ez dela bakarrik kanta bat ateretzea, baizik eta peluzera nik sortzen duan kanta batekin, Olaiak sortzen duen kanta batekin, eta bertze 150 artistek sortzen duten kanta batekin, egiten dela pixkat euskal eszena, eta egiten dela ere bai, hemendik 10 urtetara atzera begiratzean, gaur egungo gizartearen islada, ez? Orduan nik horreri bai ikusten diot bastanteko garrantzia eta benetan zaindu beharra dugun zerbait dela. Eta ari gara iristen belaunaldi gazteagoetara? Nik ezakit zer erra nahi. Berei galdetuko diogu. Bagoaz Donostiako magisteritza eskolara. Berandutu zaigu gureak egin du zordua. Gaurkoan ere zuengana etorri naiz eta kultur kontsumoaren inguruan galdetuko dizuet, bai? Gogoratu, galderak egingo dizkizuet, erantzuna baiezkoa bada, txartel berdea altxa behar duzue. Erantzuna ezezkoa baldin bada, txartel gorria. Ez izan politikoki zuzenegiak, bai? Egia esan lasai. Nork entzuten du musika egunero, ordu erdi, baina gehiagoz. Guztiek, 2 pertsona izan ezik. Bikain, orain txartel gorri altxa duzuen hoiek, urrengo galderei ez diezue erantzun behar, bai? Beraz, zenbatek entzuten duzuen musika ingelesez egunero. Gehiengoak bai. Eta gaztelaniaz? Ia guztiok. Eta zenbatek entzuten duzuen musika euskaraz egunero? Dexentek. Nork ikusi du euskarazko pelikularen bat azken hilabetean? Baiezkoa esan duzuen hon artean, norbaitek esan nahi du ze pelikula ikusi duen? Zuk adibidez. Bueno, ez da pelikula serie, baina desagertua. Zuk? Lasa eta Zabala. Lasa eta Zabala. Hemen ere bazegoen beste norbait? Handia. Mila esker, jarraitu asko ikasten eta euskarazko kultura kontsumitzen. Mila 1986an ikusleek Lumiaganaiek grabaturiko trena gerturatzen ikusi zutenean, asko beldurraren beldurrez ihes egin zutela esaten da. Euskarazko lehen hitzak berriz, 1930ean entzun ziren, OPI de Basque film frantziarrean. Gaur egun, inoiz baino filmek gehiago egiten dira euskaraz, baina ez pentsa asko direnik. Esaterako, 2024an Euskal Herriko zine emanaldien 1% bakarrik izan zen euskaraz. Gaurkoan, Donostiako zinemareto ezagun batera etorri gara. Ea ze eskaintza topatzen dugun. Lastima, gaurkoan ezingo dut euskarazko filmerik ikusi. Ea beste egun batean. Aitziber, Paul, euskal zinemari, euskal antzerki egintzari buruz hitz egitera etorri gara, baina egia da, oraindik ere, pelikula gehienak hemen erderaz egiten diela. Eta antzerkian ere ez dakite egoera hori den, baina hor gaude. Zergatik? Bueno, nire kasuan, egia da, dauzkagune referente gehienak erdaldunak dira, da kanpoko hizkuntzetan konsumitzen ditugula, ez? Nire kasuan adibidez, ni gogoratzen naiz, nire referenteak adibidez bazirela Pedro Lea, Les de la Iglesia, Urbizu, ez, hemengoak. Eta justo, Madrilera joan zirenak lan egitera, eta gazteleraz egiten zituela zinea, ez? Eta gero gutxinaka, nik justo eginen dituen pelikulak euskeraz izan bar zuten, argi eta garbi, historiak hemengoak direlako, eta bide hori jarraitu genuen, adibidez, bazuelako beste referente batzuk, adibidez, Asier Altuna, Otes Mosnal, irikizutela pixkat beta hori, ez?
Antzerkian ez da horrela, ez? Antzerkian Euskal Herrian egia da, konpainiek normalean bi hizkuntzetan estrenatzen dutela antzezlan bera, baina niri orain arte Euskal Herrian euskeraz antzeztea askoz gehiago tokatu zait, zorionez, gazteleraz baino. Izango da 90% euskerazko emanaldiak dira eta 10% gaztelerazkoak. Eta zer egin barko litzateke euskarazko produkzioa gehiago hunditzeko batez ere zineman? Bueno, nik uste erabaki hartu. Nire kasuan adibidez, goratzen naiz errementari planteatzen hasi ginenean eta bar, ekoizleek esaten zidaten, zergatik ez genuen gazteleraz edo ingelesez egiten. En plan, igual lortuko dugu patxiz egiteko, ez dakit Javier Bardem, edo ez dakit Benicio del Toro. Baina ni ez zaten nuen ez. Berdin zait diru gehiago lortu alba dugu. Osa, niretzako hau da, txikitan jaso nuen ipuin hau, euskeran sakonki errotua, eta euskeraz izan bar zuena, ez? Eta hasiera batean beti zen problema bat. Baina gero gutxinaka joan gara ikusten, adibidez hori errementari Netflixen egon ostean eta irati eta bar, nazioartean jaso dugun feedbacka oso positiboa izan dela euskerarekiko. Ez dakit exotismoagatik edo interesagatik edo dena alakoa, baina faktore positibotzat hartu dute. Da burugo gortasun kontu bat. Ausardia kontu bat da, bai. Eta baina identitate bat ematen dio baita ere pelikulari. Beste hizkuntza batean igual, askoz ere igual mainstreamago izango litzatekeena, baina euskeraz badauka identitate oso sakon bat, eta nik uste horrek engantzatzen dula. Antzerkian ordea, ja bidea nahiko eginda zegoen. Euskal Antzerkia beti izan du publiko bat. Bai. Zabaltzen ari gara publiko hori? Claro, nik orain arte Euskal Antzerkian eineten gauzarik arraroena izan da Madrilen, Centro Dramático Nacionalen, bi funtzio egitea euskeraz. Izan zen esperimentu nahiko arraro bat, Etxeparek antolatu zuen, eta Madrilen euskaraz antzestea. Oso ondo juntzen, euskal jende asko pila bat etorri zen, eta gero aparte zeuden azpitituluak, eta euskaraz etzekin jendeak ere irakurri zezakeen. Orduan, nik uste bada bide bat, zinemak egin duen bezala antzerkiak ere bidea zabaltzea zentzu hortan. Laguntza instituzionalak behar izaten dira, baina jendea ere behar dugu. Zalantzari gabe eta ohitura hori sortu behar da. Ez euskaraz kontsumitzera bakarrik, baizik eta jatorrizko bertsioan kontsumitzeko ohitura hori nik uste garrantzitsua dela. Eta nik uste geroz eta gehiago, Madrilen orain dela gutxi honaiz, eta nire taldekideen gehiengoak, batzuk madrildarrak, beste galiziarrak edo andaluziarrak, ezagutzen zuten, irati ezagutzen zuten loreak, errementari, jatorrizko bertsioan ikusita, eta hori izan da zerbait, adibidez, jaso detenaz oso positibotzat. Ere deno gaude pixkat nazkatutak, ez dakite, Kevin eta Jane deituriko pertsonaien izeak ikusten, ez? Polita da, gauza ezberdina, nire ez dakite, Norvegiako historia bat, edo Peruko historia bat, hori azkenen interes berezia dauka. Zure pelikulatan gainera, hizkerare asko zaindu duzu. Niretzako, sinesgarritasun bat lortzeko historikoak diren pelikuletan, importantea iruditzen zait, testura hori bilatzea, ez? Bidaiatzea ere pixkat entzumeraren bitartez, garai horietan igual egiten zen euskarara, ez? Zure kasuan Eitxeber, normalian askoz ere euskara gertuagokoa erabiltzen duzu. Bai, hor ere badago beste eztabaida bat, ez? Euskara batuaren edo euskalkien aldeko apustu egin, oholtzan ari geanean. Orduan, humorerako gustatzen zait euskalkiaren erabilera, bizkortasuna eta freskotasuna ematen diolako, baina adibidez, genero dramatikoagoetan aritu naizenean, euskara batuaren aldeko apustua, igual askotan erosoago egiten zait. Hor badago zerbait, ez dakit zer dan, objetiboki ez dakit zein dan autua eta nondik handoan bidea, baina badago euskalkien eta euskara batuaren arteko misterio hori. Euskaraz beti erosoago aritzen naiz, eta beti esan izan duen, nire ama hizkuntza da. Erderaz, azken aldian asko lan egin behar izan dut, eta horrek eman dit beste soltura bat ere erosoago sentitzeko, baina hizkuntzak baduka zerbait, barrenetik ateratzen den zerbait, eta gure kasuan gainera emozioak adierazi behar ditugunean, ez dira berdin adierazten hizkuntza batean edo bestean, eta hori beste ikaspen bat da. Erronka txiki bat proposatuko dizut. Erakutsiko dizkizut euskarazko film ezberdinen kartelak. Bale. Bai? Izenburu asmatu beharko duzu. Bale. Bai? Bai. Ea ba. Kutsi da zu bidea, Isabel. Kusita dakat, Isabel, o ezakin nola Izenburuaren hasiera da kutsi dazu. Ez? Kutsi dazu. Maitea. Zengua da? Ez. Ez? Kutsi dazu, Isabel.
Kutsi da bidea, Isabel. Oi, bai, ez dakitela, Ez? Ez, ni idea. Baso baten izena. Dauka. Irati. Hori da. Bigarren hau? Irati. Vale. Irati. Handiana, ez. Da, edo handia edo Lucia. En plan, bakitala holako zeo. Izen. Bai, handia da, baina. Handia, pelikula, hori da. Parren gertzeko bat zen. Bai. Aupa, Haupa etxia, haupa herria. Reala. Ez da parreala, ez dakit. Haupa? Aurten indeuna, haupa etxebeste. ahi ba. Aurten egin dezuna? Bai, txian, bai. Etxean indeuna, haupa etxebeste. Horretan, bai. Haupa beste. Bai, hori da. Ez. Ez da de Fermin Muguruza? Bai. Muguruzana. Aha. Bigarrena. Hoi ez daitez da sonatzen. Izenburuan ingelesezko hitz bat dago. Black. Word. Black? Bai. Takito. Black is beltza. Ah, bale. Ba, dezente asmatu dituzu, ezta? Bai, txiripaz. Mila 1984 urrunean, ertzainak taldeak Euskadin rock and rollak ez du dirurik emanen zioen. Denbora pasa eta bestiak bere horretan jarraitzen du. Pisu handiko beste kantari batzuk zentzu honean kutsatuz. Baina, egia ote? Simun, Nerea, oso itxura hona daukazue. Kulturatik beraz bizi liteke. Bai. Bizi, hausteko bizi gira. Bizirik gaude. Hori da. Bai, uste dut bizitza aldera, kulturatik. Edo zein ofiziotik. Ez da ofizio errexena bizitzeko, baina aldi berean badu bere xarma eta bere askatasuna. Bai, eta ze espektatiba jartzen dizkiozun zure bizi ereduari, da ze gastu dauzkazu, eta, bueno, nik uste dut aberastera ez garela ona etorri, irautera igual bai. Azken bolo honetan, lanartearen inguruan ere ikusi zaitu, Simon, zer da lanartea? Lanartea sortu da, berzilerako euskal sortzaileak bildu. Zein dira gure erronkak, zer dira gure bizi baldintzak, eta nola egiten aldugu, euskaldun gisa eta euskaldun sortzaile gisa, gure baliabideak, hobetzeko, euskararen iruditeria aberasten segitzeko. Beren bereki gainera, aipatu duzue, euskal kultura aintzat hartu beharko litzatekeela. Noski. Zeren baituko gure ohitura propioak, gure egutegi propioak. Frantzian eramaiten diren egutegiak edo Espainian edo Euskal Herrian ez dira berdinak. Eta euskal komunitatea ez da berdin mugitzen. Ez dira ahalbide berdinak, liburu kopuru berdina, heldu gure liburutegietara, film kopuru berdina, zinemetara, eta abar, asko edo gure telefonoetan bertan heldu dena. Nerea, askotan aipatu izan dira ere, kuotak, diskriminazio positiboa euskal kulturarekiko. Ni hasi baten orokorran kuoten aldenago, baldin eta dagoen egoera desorekatua baldin bada, baina uste dut kuotak bakarrik ez direla aski, ez? Simunek esan duena da. Bertan ardaztutako ikusmolde bat eta plan gintza orokor bat egon beharra dago. Ez du balio parekatzeak, hemen esaten ari gara euskal kultura eta euskara lotu egiten ditugu, ez? Uste dugu bat eta bestea ez direla posible bestea gabe, ez? Baina oraindik eztabaida hori jende askoren burutan ez da horrela. Hau da, batzuentzat euskal kultura bada gazteleraz egiten dena edo frantsesez egiten dena lurralde honetan egiten den bitartean, ez? Administrazioek ere ikusmolde hori badaukate eta diru laguntzak maila berean parekatzen badituzte erdarazko sorkuntzen eta euskarazkoen artean, esaten ari dira, ez dagoela hor desorekarik eta denek dauzkatela baldintza berak ez denean egia. Bertsolaritzaren kasuan, ez daukagu pareko jardunik gazteleraz, orduan ez dugu jokatzen kuoten kompetentzia hortan, ez? Baina beste jardun askok bai, eta bueno, egoera injustu asko ematen dira. Bueno, eta guzti honek gero, praktikan zer esan nahi du? Praktikan egan nahi du, gozak inposatu behar dira leku guztietan, maila hortan, esegitu behar da, eskubide bat delako ez artisten eskubidea, herritaren eskubidea. Bestena ez egan nahi du, herritar batzuk direla, beste batzuk, baino herritar gutxiagoak edo ezagas humanoak, nik askotan hori datzi dut nire kroniketan, ez? Tximino bat bezala tratatuan naizela ala sentitzen dut, zeren herritar gisa,
ez naiz errespetatua, eta nire irudimena ez da errespetatua, eta bestenez ez didaike hainbeste azpimarratuko salbu espeneko egora hori, beste zentzuna euskal zinemak badu, kristonlekoa, euskal antzerkiaren loraldia aipatu da, horrek zer nahi du miseria. Gure egoera miseria utzean dela, eta tapatzen dela loreekin, baina errealitatea beste bada. Jendea badaki euskaraz, eta ez da mintzo euskaraz, zergatik. Ezin dolako eskolaz mintzatu ofizialki, baina intimoki debekatua zaio. Euskal kulturaren garapena zer ikusi zuzena du noski hizkuntzaren garapenarekin. Nola ikusten duzu etorkizuna? Ni momentu askotan eskor, uste dute Euskaldun bezala azkenaldian iritz ez da izkigun albiste gehienak direla pixkat triste goteko moduko bat, baina bestalde ibiliak eta bertso ibiliak erakutsi dit badagoela resistentziarako espazioa. Euskaraz bizitzea oso zaila den herrietan, batean badagoela alegin bat hor bertso saioak edo bestelako ekimenak antolatzeko, badaudela bertso eskola eta bertso zela implikatuak eta plazak 100 lagunez betetzen direnak urtero, badaudela gazteak gauzak esateko gogoz, hortaz, nola egin argi usteko egoera zail batean gaudela eta behar bada alarmak pizteko egoera batean gaudela euskalgintzaren ikuspuntutik, eta era berean, hil kanpai horiek ez gaitzatela gu erabat unditu edo ez, erabat lurperatu, egon dadin, ezagit, gihar bat edo ilusio bat, argi dago partida galtzen ari garela, eta Joseba Zulaikari irakurri nion, partida galtzen ari gara, baina zenbatean ari gara galtzen. Bat eta bi, edo bat eta 11, eta zer komeni zaigu sinestea, ez? Norretorriko da, erabat galduta dagoen partida batean jokatzera. Ezin dugu hori sinestu, ezin dugu hori utzi gertatzen. Gauzara pronostiko guztien aurka, oraindik bizi gaude. Gabel 1875ean sortu zen Ziburun, eta umetan Parisera joan zen arren, amak euskal kantugintza transmititu zion. Ida Rubinstein dantzariaren enkargua jaso eta bere obra ezagunena konposatu zuen. Boleroa. Musika eta dantza kombinazio itzela. 2018an Telmo Esnalek zuzendutako dantza filmak ondo erakusten duen bezala. Euskal gizartearen erretratu hipnotikoa. Kukai dantzataldeak bikaintasunera eraman duen kombinazioa. Tradiziotik edanez eta sorkuntza garaikidea besarkatuz, hizkuntza propio bat landu dute. Sant Jon, ikusi zaitugu Miluzen aurkezle bezala. Bai. Ikusi zaitugu bakarrizketetan. Barkatu, ikusiko nauzuen Luzaro, Miluzen ere. Bikain. Miluze, Nogenen bateria jole. Bai. Stand-upak egiten. Bai. Mitoaroan ere ikusi zaitugu. Bai. Anjon, lehen liburuan noizko? Liburua, Jo, duela 7-8 bat urte edo, irratian elkarrizketatu genuen medium bat, zergatik esan, eta arek aurre ikusi zuen hori. Esan zizian bi gauza, joango zara Mexikora, esan zidan, eta idatziko duzu liburu bat. Mexikora joan zera? Enaiz joan. Oraindik ez. Eta libururik ere ez dut idatzi, eta ezagik Eta egiten dezun guzti hori, kulturtza hartu beharko genuke? Bueno, ezagik. Nire emanaldien berri esaterako, egunkarietan eta ematen dutenean, ematen dute kultur atalean. Kiroletan enaute sartuko, ez da? Politikan ere ez. Edo bai, ni zerakit. Batzutan breaking newsen ateratzen baita ere, izan daiteke. Ateratzen den bitartean ni pozik, egia esan. Anjon, bakarrizketak aipatu dituzu. Bai. Zein otu zitzaion stand-up deitzea egiten dezun horri? Berriro ere ingelesera jotzeko beharra? Beharra, ez da? Baina nik hortan egin dute termino horren aldeko apustua, disiplina stand-up komedia delako, eta askotan bururatu zaidan adibidea da, Berritxarrak taldeak esaterako, egiten zuela rock and rolla. Rock and rolla egiten zuen euskeraz, ez da? Alegia, rock and rolla bada, halako zera universal bat, euskalduna garelako eta euskaraz egiten dugulako ezkara hasiko beste ordain baten bila, ez da? Orduan, nire erabakia izan da, stand-up terminoaren alde egitea, eta hori egitea euskaraz gero, noski. Esaten dute euskal kulturatik edo esan didate, euskal kulturatik bizitzea oso zaila dela. Baina nik Anjon zu eharki ikusten zaitut bizitzeala. Ja. Bueno, Neri argitu hau. Tolosarroi buruz izaro beti esan izan da oso zuria garela eta bar, eta igual ikusten da itxurakeria kontu bat, ez da? Kanpotik ikusten naguzu ederki, baina barrutik lur jota. Nahiko ondo egia zan, kejarik bat ere ez daugat nik. Gero egia da,
Bueno, nik horre goizero ere irratira joan berri izaten duela, eta hori ez duzu aipatu, bada ez bada. Egia, hasierako zerrenda hortan, Kulturgintza bai, baina irantzargailua ere bai, goizeko 6-tan, edo lentxeago batzutan. Baina, bai, hortan kejatzereko hori bat ere ez daukat. Nik aipatu izan dut, nire ikuskizunena eta dela, irabazi asmori gabeko kontua. Ari naiz dirua irabazen, baina asmori gabe. Ari naiz irabazen, baina asmoa ezen hori. Aurre ikusi gabe? Baina zer egingo dugu ba, segi hortan aldela, mesedez, segi nahi nuke, beraz zuek jarritu etortzen ikuskizunetara. Anjon, ¿y tú por qué no actúas en castellano? Para que nos entendamos todos, da, ez? Jarraitzen duena normalena, ez da? Askotan galdetuko ez dizuen hau. Esan izan didate, noizbait, eta behin esan nuen, nik egite ditut ikuskizunak euskaraz gazteleraz ez dakidalako behar bezala. Ikasten dudan egunean abandonatuko ditut euskaldunak. Ez da egia hori, baina... Baina ez da horregatik. Ez noski, aldi berean egia da, sentitzen naizela pixka bat, ez dakit nola esan, zaite erraza egiten, edo nahi zer oso sentitzen aldarrikatzerakoan, ikuskizunak euskaraz egite ditu nik. Alegia, ikuste du jende bat hori egiten eta ondo dago noski, batzuei euskarara iristea esaterako, kostako zitzailako desente eta bide hori pasatak gero aldarrikapen hori egitea iruditzen zaiz zilegi badela. Nire kasuan izaro jaio naiz praktikoki euskaltegi batean. Gurasoak biak izan dira euskaltegiko irakasleak, ezta? Eta hala ezi gaituzte eta inguru hori eta kode hauek partekatzen ditugu, ezta? Orduan, ez da autua nola izango da, ez? Egin behar dute euskaraz, natural, hala egiten dudalako, eta aldi berean, uste dute normalizazioaren izenean ere askotan euskaraz egite hori nabarmentzea kontraproducente xamarra ere izan daitekela. Alegia, ez da dila anekdota edo azpimarratzekoa izan, euskaraz egiten du gainera, egin dezagun euskaraz, nire kasuan eta nire posiziotik, hala sentitzen dudalako, ez da? Eta gazteleraz egitearena, izan esperientzia bat esaterako, La Ruina podcasta ez dakit ezagutzen duzu. Bai, probatu ez orduan. Arrakastatxua deitu zidaten, eta izan zen ohore bat, eta eurak ezagutzea, eta oso pozik, ez da? Baina aldi berean, nabaritu nuen, publikoa, Espainiako hainbat lekutatik etorri baitzen Bilbora, pixka bat arrotza egin zaidan. Nintzen gainontzeko ikuskizunetan bezain etxean edo sentitu nola baitze, hemengoa izan da eta euskaraz harrituta partekatze ditugu alako kode batzuk ere, eta hori pixka bat faltan bota nuen. Eta gainera, egituko dizut, esaterako nekatutak ikuskizunak grabatu, eta Aitor Blanco itzultzaile nafarrak egin zuen sekulako lana, eta itzuli zuen gaztelerara, eta itzuli zuen, hain modu finean, euskaraz ez dakien batek ere, barre egin baitezaket, esan dit jendeak, Bartzelonatik eta Madrilik eta ikusi dut hau, irakurri dut azpitituluekin, eta gozatu dut pila bat. Kaixo dan hori eta eskerrik asko etortearen, askotan aipatu dugu ekonomia dela herri honen motor nagusiza, baina ez da egunaztu irri egiteak zelango indarra emoten dagoen. Herri honen motorra da ez zeuen irribarrea eta ekonomia ere baino noski. Beraz horrekin ikuste dut, euskaraz egiten jarraitzeko berme guztiak baditu dela. Euskal kulturan, pantailatik, telebistatik pasa behar dela uste duzu gero oholtzan arrakasta izateko? Ja, esan duzu horri zorrio dela nik arrakasta. Ez dakit galdera, nire hasi berria nahi zontan, orduan gomendio bezala. Telebistatik pasatzea gero oholtzan? Lagungarria bada, aldi berean esango dizut, telebistatik pasatzea laguntzen duela, adina eta telebistan gauzak ondo egiten badituzu. Automatikoa ere ez da, hau. Telebistan agertzen bazara gauzak oso gaizki eginez, gero jendeak esango du, igual, antzokira eno hau ikusten. Zentzua dauka. Bitarteka gauza horrela zentzuzkoren bat botatzen dut. Hori harrapatu dugu, begira ze sortea. Anjon, demagun irakaslea zarela. Zer esango zinioke zure ikaslei gai honen inguruan? Tokatuko zaiela entzutea, euskaraz jardute utxagatik izan daitekeela zailagoa. Zulen aipatu didazun horren bidetik, ez da? Proiektuak aurrera eramateko segulako ambizioa eta gogoa baduzu, igual beste hizkuntza autu batzuk izan daitezkeela bizkorragoak edo interesgarriagoak. Eta aldiz, nire esperientziatik, euskaraz egiteko, ez da erabakia, euskaraz egite utxagatik alegia, izan dudala aukera, jende zoragarria ezagutzeko, oholtza gainean momentu aztezinak bizitzeko, eta paradogikoki, orain ari naiz konturatzen, irakasleak baino hobeto bizitzeko. Ze bueltan, zeu txisteak harrapatu nahuela ni, eta kritikatu ditut irakasleak, ze ondo bizi diren da. Ari naiz jaretzen izaro, irakaslea baino hobeto bizitzela. Maia hortan zaudela. Uste dut baiez. Beraz, horrekin esango nuke konbentzituko nituzkela bide hori hartzeko, ze merezi du zalantzari. Ezin ukatu tximistak ederrak direla, baita boteretsuak ere. Kalkuloen arabera, urtean 1.400.000 tximistak jotzen dute lurra.
egun bakar batekoak bilduko balira, 2 milioi tona dinamita lertzea bezalakoa izango litzateko. Zertara dator tximisten kontu hau? Azkenean batek jo behar nahu, Lasaikike, metafora badira, euskal kulturgintza irudikatzen dute. Primeran orduan, euskal kultura ikusi dugunez energiaz beterik baitago. Garai emankorrak bizitzen ari gara esparru guztietan, beraz hurbildu, ezagutu eta ikusi, entzun eta irakurri duzuenarekin, gozatu eta emozionatu. Euskal kulturgintzan denok aurkitu genezake, gure arima berotuko duen artefakturen bat. Interes eta kuriositate pitin batekin nahikoa. Datorren astean, gehiago, bien bitartean, ondo izan, eta hobeto bizi.